antzerki taldean ari gara prestatzen sorkuntza berri bat, apirilean hasieran estrenatuko dena. Eta ikasleak etorri dira, eta etorriko dira beste saio bitan gu lanean ikusten. Work in progress bat. Lana zein puntutan dagoen ikusten, eta ikusiko dute saio bat, orain arte sortu duguna, ze ari gara egiten sorkuntza original bat, eskariz testu batetik abiatzen, eurak nahi zuten ideia batzuk eta kontzeptu eta jorratzen ari gara, eta zentzu horretan, badaukagu ikuskizunaren parte bat eskeletoan eraikia, eta hori erakutsi diegu, eta lanean ikusi gaituzte. Orduan, ideia da gazte hauek sorkuntza prozesura hurbiltzea, eta aldi berean, guk egiten ari garen lana, eurekin testatzea, noranzko bikoitzeko lan honetan danak aberastea. Gu Gernikarrak gara eta etorri gara antzerki bat eitzen eta superpolitza izen da eta ondo pase dut. Antzerkixe egin dozue orduan beraz? Ez dugu, baina ikusi gu eta barre asko ingu, asko guztiaku eta igual motibitzezku gero antzerki zegu eitzen eta orduen ondo etorriaku. Eta antzerki izen da purbet, pertsona batzuk egon direla, ez dakit, bat oioari emoten janarize beste bat, ez dakit, txakurrega ez da, interese jarriz izen da.